bertsolariek ez dute aurkezpenik behar izaten. Are gutxiago, bertsolari txapelketa nagusiaren bueltan gauden honetan. Gaur gurean, Miren Artetxe, 32 urteko hendaiarra. Silabako finalak eman zion txapelketa nagusirako txartela, eta ondo gastatu du. Durangon, azkeneko saio egin duen arte. Ongi etorri, Miren. Ondo aurkeztu hau? Bai. Bale. Ba, hoxe, lehenik eta behin, igandeko saioan ostean, azkenekoa izan zenun, agur esan dizu txapelketari, elegante esan ere, baina nolako bidea izan dugu. Bidego, berosua izan da, gustoa sentitu geha, esperientzia ona. Ba, bai, ba, politxe izan dugu esan, eromena izan da pixka baita ere. Nik, bueno, bertxolaritza bastante urrutitik bizitet azken aldien, bueno, bertxolaritza plazatatik urruti xemar. Eta, karo, bertxotan aitziak, behak dozkan, elementu desberdinak, daremite danekin malabarekin ber, bat bertxotan itia beha eta hortan trebatzia, bestia holtza neotia eta oire ikastia eta... Eta hirugarrena baina plazatik kanpo egon edan edakarren, ba, kanpo presio, barruk presio, autoestima, ego, eta horren danan kudeak eta, baina egia esan asko ikasiet. Asko eta gaina prozesua nahiko kolektibon eman dut eta... Asko entrenatu aldezu. Oain, lehenen besteko bertxe eskolak egiten zituzten txapelketara aguntatzen denako plazak ematezun entrenamentua, ez dakit. Nik daka sentsazioa, jende inoiz baino gehiago entrenatzen dela, o igual gehiago entzun dalako, eh? Baina... Bitatik uste da, la plazak ematezu berezko rodaje bat eta gero bat ematen jozu nahi zuen landu. Nik impresioakat asko landu etela. Igual, konparazioan ez da izango beste, baina nik irailean hasieran hasi nituen bertso eskolak, eta astero indet bat, eta batzutan bi, eta netzeko ja... Bueno. De hecho, bildurtxua, berre, erroskati pasata, helatuko gehan txapelketa. Bueno. Bai, bai. Durangoko saioa helduz, bueno, final aurrekoa, zure azkeneko saioa, ze sentsazio, ez? Bertan egon ginenok, ba, nik ustet, ja ikusi genula final aurretako maila eta tensio hori, gozatu genuela saioa, zango nuke, baina, bueno, zure impresioak zer. Ba, netzako saioan, bueno, nola final erditako saioa dan, emateu de repente, saio hundigo badala, edo egin behar deula, dakiuna baino gehiago, bueno, emateu beste nivel badala, eta gila esan kostain zitzaiten hasieran saioan kokatzia. Zortziko hundiko noen dineon, ba hori, a ber, nun neon, da pixkate hor zentratzen. Baina gero pixkanaka txikin guztua. Ondo. Puntu erantzunetan guztua, nire bueno. Beharrituta. Puntu erantzunetan, bai. eta gero baino entzine guztua. Eta orduan sensazioan ekan, bueno, bintzat gozatzen egin izplaza eta ondo. Gero bakarka, oain arten ere guztokona zan ariketa zan, ia. Baina oantxe bloke badakat ariketa horrekin. Ba, bitik irura pasatiak xilaban bi izan dira oain arte. Bai. Finalean kenduta eta irura pasatziak eta gaina gogo ez, zure esateko dakazun hori edo gehien, bueno, ariketa da gehien emateizuna esateko eta orduan dana esan nahi eta... Bai, sarri komplikatu dela ez, personajea definitu, bai. Ez dakit, egoera deskribatu eta gaina esan da. Eta ero, kosta ite zaitarra batzia, zenbateaino naizen esateko gai, eta zer dakaten esateko, eta horren arteko oreka bilatzia hiru bertso borobiltzeko. Eta hor duen hori, sensazio horrekin txegatu nintzen, baina, bueno, nire helburua zan, bueno, nahi nun pasa, eta beste saio bat eukizan bagendu bau eto, baina nire helburua egitazkoa zan goizian esan nire nire burai, ondorengo zerbeza plateruenan guztoa hartzia eta benetan pozik hartzia. Eta lasi hartu zenun? Bai. Bat baino gehiago, imaginatzen. Bai. Bale, ondo. Bale, txapelketan ikustet gertutik bizi deunak, zene jarraitu o dena lakoak, badauko gula olakoko joera bat analizikiteko, ez? Baina barrutik zaudenean pentsatzet desberdin ikusiko gala. Hala ere, txapelketan radiografia moduko bat egiten dugu, ez? Nola ikuste zu txapelketa esan nahi dunak, ez? Asko ez tabaidatzen dugu, ez? Ze puntatzen, zer hartzen da kontutan, zer raidan, ze joera horten, nola ikuste duzu, ze temperatura? Ba, nik ikustetena, o iruditu zaitena baina arte da, ba, igual, bueno, txapelketatik txapelketara markatzen da zeintzuk dian debatiak, ez? Edo nundu den batalkak edo ikuspegi desberdinak. Eta urte nik ikustet, badaola alde batetik generoakiko sensibilidade bat gaietan
zaintza gaiak eta bueno, orain arte ba pixkat emakumeen bizipenei dagozkien gaiak edo bueno, hola interpretatu izan dianak eta beste alde batetik gai motak eta planteatzeko moduak eskatzen dula ariketa mandoni gainak esatzen hori jokoak, ez? Ba, azpigaiak eta lokatza eta bai, hori dana. Eta orduan horrek beak gara matza, alde batetik, baloratzia nahi hoez, bertsolarien diskursua ze esatzen nundik eltzeion, eta bestetik, ba, ikusten dut pugna bat bezala, balorazio hortan, haber, teknikai utxutxian, edo bueno, batez ere teknika, dialektika, lengo kanon horri eman balore zentrala, edo diskursuai, betire teknika obiatu gabe, baina horri ikusten dut, balorazioetan eta debatetan, ba, borroka bat bezala ez, zer eman pixu gehiago edo... Eta non zein barko denuke, teknika asko betu diskursuak esateko, dena? Ba, uxu alberdik esatezun aurrekoan, ba, ikustezela ez, ba, igual emakume bertxolarik badakaula, ba, lanketa personalago bateratik edo dena dalako batik, asko antzemate zegula diskurso bat, edo ez esango emakume bakarri, baina orokorra iruditzen zaidala. Eta aldiz, ba, teknikan igual ez gala, hola, multzoa ba, zela hartuta, ba, hortan oinarritzen duna gure bertxolaritza, eta esatezun, ba, gimnasio junda pesak inbergen ditula. Rima pesak ez? Bai. Diskurso hori lotuta, claro, gauzago da, bertxolariak indezaken diskursoa lantzeko lanketa. Gero da, epaiak, paken utziko ditugu gaur gehiago dugu txio ez, eta gero dago entzulea ez, eta entzulean ikustet, bueno, azken aldine baitare fokoa jartzen nahi dala ez, entzulean. Nola bizitzen da entzulegoak harremana txapelketan, ze plaza oso ezberdina da, txafai bat oso ezberdina da, ez, kalkulatu dezakezu, baina hor, bueno, esaten da ez, anistasun badago, eta nola hartzen duen ez, eta importantea da feedback hori txapelketan. Berotasuna bai, nertzen bai. Galdera dira, baina bai. Plazan pentsatzetela izango dela, ba betire bai. Zure neurgailu bakarra, termometro bakarra saioa nola joan, zerreidan gustatzen zerrez, ba publikoa da txapelketan gertatzen dena da gaina. Plazan behar duzu feedback hori saioa nundik heldu, noa eman kalkulatzeko. Baina txapelketan azkenen zure valorazio propioa izan ikusten. Bai. Eta zentzu hortan, ba, anekdotikoa izan liteke, baina lehenengo filan jartzen dan batek, zure bertso bat eta gero, arpegi txarra jartzen dunean, horrek eragin iteizu. Eta... Bale, so, lehenengo fila jarriko balin bezate, ondo portau. Apoiatzeko egin, da coaching bizkat. Lehenengo ezea, zi. Bai, ondo. Eta gero aparte, bertxotan aigeala, eta zuk errepikadun doinua balin badak zute, ikustu balin mazun noiz astean jendia errepikatzen, kosta iten da, ez da niten, txaluan noiz datorren, zu puntu batea behira zaude, baina hori dana jasotzen naizea. Eta horrek, ba, nik uste indarra emateula, gero enaiz oso aldekua, txalua gatik eta ritual bezala, bai. eta pixkat meza zea bat ere badaka, ba, altxau ebilak eta txalo, eta benga gainau, eta txalo, eta asko da, txalo nola itxateko marko bezala daun txalo jotze batetik. Eta iruitza zaite entzuliak aukera eki berdula gustatzen zaionean jotzeko eta ez zaionean gustatzen ez jotzeko. Baino neurgailu bezala balio du eta balio erdu. Bueno, publiko edo entzule beste zona batea salto ingo dugu, hau da, sarera, o zuzenean kasi Twitterera ez, bueno, garaiak eskatzen duen bezala, Twitter bai da, markatzen hainbat eta hainbat gauza, hainbat ez da bai da, eta hainbat komentario. Alare, ba, zuzo ere Twitterren bazabiltza, eta irakurri genizun honako aurrekoan ez. Proposatzen dut, bertso txapeketan nagusia dijoan bitartean, niari Oskak aibili garenok, abenduan 18an Speakers Cornerrak antolatzea Euskararen lurraldean barra. Bueno, nun izango di horiek, zeni, irriketan jungo nitzak entzutea, mia hainbeste oskatu esaten hori. Ba ez ditu hendik antolatu, baina no, martxan dago asuntua. Ez kontua da, karo, zu txapeketan barruan zeudenean itxusia da, zure iritzia ematia txapelketan bueno, egitura ibei buruz, bai. Edo txapelketa buruz esaten dian eburuz horre ez da baidan sartzia, ez daitik usten ere buru hortan, eta ez zaiti iruditzen inberko nukenik. Baina iruditzen daitasko daudela isilik baitare, ba, segun ze debate ematen nahi dan, ba, ez zaigun nagustatzen debatian unda hon, edo ba, bueno, pixkate lertuneko entukena hori. Bai. Zene, zaila da ez, ez dut esango zentsura hitza, baina bai bertxolaritzai edo bintzat txapelketai egozte zaio beti
laguntasun handia da hola, bai bertsolarien artean, bai antolakuntzarekiko errespetu handia, bai epaileko errespetu handia, baino esan zakeu hori ere, ba, igual kanpora beirako aurpegia dela eta benetan badaudela gauzak esateko, ez? Egia da, parte bat egia dela, eh? Bai. Ezagut, bai, epailea daude, publikoa daude eta bertsokideak daude eta gero antolakuntza da. Antolakuntzak kriston lan egiten du oidana eman alizateko, publikoa entzutea dator eta danetik dago, eta epaileak behaien onena ematen nahi dira eta eskertxarreko lan bat egiten nahi dira. Eta bertxokideak zuk afinidade gehiago edo gutxioekin, mikroaurrian ikustez binean bat eskerreko belauna dardarka, zuk empatia dakazuta nahi zu pertsona horrek ondo itia, nahi ez da lehia kontestu bat eneon. Orduan, egia da, empatia giro hori eta errespetu giro hori badaola, oain, noaino dan gero, ba bueno, ba gero tabernako konversazioak, ba igual ez ditu egitzen segun zeinekin, o bai, bai, bai. Beste zea bat, baina bueno, azkenean hori politika da, ez? Bai. Bueno, beste munduko zer orduan ez dola gordetzen ere, ez? Ez, beste munduko ez errez, hemen esan liteken ez errez. Bale, hemen sortzen ikusiko dugu gure buruak, zer zaten den. Beste personaje bat, aipatu gabe zein dutxi, bombo gehiagir dizio bango, baino, bai da Twitterren Patxi Bakaio fenomenoa. Humoretik eta esango dut meme, o, bueno, troll gisa ari da, baino baita ere markatuta oso, nik uste ez, ideologikoki bat gauzetan ikusten egea, ja, zerri ari den kritika eta zerriz. Horri aldu gabe ere, botasun txio bat, graziosoa, zuta miren amuriza zeinaten, da goian sanuke, hagin labur eta mendiluz ez. Eta jartzen zuen, gero esango duzue bertsolaritza ez dela geto bat. Eta, bueno, zuke erantzun nintzen nion, eta alako bat, ez? Horako gozak ondo hartu ditugu trolak, bai. Bai, nik uste esan odala. Bai, ez. Humori haitia eta, bueno, ba, trolismoa iritsi da bertsolaritza da Twitterren da olako, eta hori ondo iritsi zait. Oain, ba, behak ondo dakin bezala, humoria politikoa da, eta ez dakiko askotan nondik egin iten humoria. Eta ba, Patxi Bakaio grazia egiteit gauza askotan, performatzen dulako, ba, pixkat nire ustez gaur egun neurri bataino gaindituta da onde bate bat, bertsolaritza naturala, versus ikasiak, eta eskola, eta puntulariak, eta bar. Eta hori interesanti eritzea ditu performatzia, ba, grazia egiten dulako, oain horren aitzakian nahi gabe beste ardatz batzuk ere badazka beste, bere humorian, eta hori ja grazi gutxio iteaten nahi. Eta konkretuki pertsona bertsolari zehatz batzui, mezu zehatz bat iaia zuzenean botatziak neurri batean jo mingarria izan liteke eta hor neurtzia ba, ez da oso erresa. Baina jakin duzala, bakiula zein den. Bai, irudi horri tiraka, Miren Amurizakena azaltzen zean irudi horri tiraka, bai aipatu nahiko nuke, Durangoko saioan, esango nuke ezoikoa dian irudi batzuk utzi zen dituztela, ez? Esaten nahi gea, bazuen artean badagola laguntasun bat bertsolarien artean, esan da etorokorrian da zaintza bat bai oltzan eta bai segurazki ba, zeio afinidade gehiago edo gutxio, baina bai utzi zen dituzten esango dugu ezoikoa dian espresio batzuk, ez? Bai besarkadak, bai konplizia handia eta nik uste, bueno, ondo hartu zala horrek, baina politia izan zala eta beste askok ere, ba, igual bizitu dute, ez? Ez zela, baina ateatzea, ez? Euskaldunak itxigia, bertsolari bakigu gorputza utxina, iola, minimo kimoitzen dala, eta nik uste, utzi zen dituztela zehatzuk. Natura juntzan, onduan tokatu gainera, ere? Bai. Bai, ni momentu urtean konstiente nintzen, momentu batzutan, hoi iten nahi ginala. Baina aldiberian, ez du nire burua zensuratu eta Mirenek ez. Azkenen laguna geha, prozesu hau batean eman deu, elkarrasko zautu deu, holtzati bera eta behitik gorako prozesu hortan, eta oso konstiente ginen elkarrena bizitzen egin ala baitare. Eta, ba, eske guk plazatik kanpoare elkarri besarka emate jau, gero gaina bada bertso saio formatu bat, ba, ez da kasualitatea, edo bestelako musikatutan ere, hau askoz modu naturalago baten bizietena nik adierazpen hauen kontua, eta engenduna zen hori txapelketara eman. Gero pentsatzen dut, ba, jende bati irituko zaiola sakrilegioa, edo ez dala sartzen bertso txapelketaten estetikan barruan, baina bueno. Bueno, beste asko ere beti asko ikusi ditugu musian, ez? Ba, ondo, ta, bueno, beste modu bat, ez? Egal, espersatzeko, ez? Hori egiten duen, eh? Bai. Bale, sareak iune bukatzeko, eta bukatzen, nisten juteko ere bai, baina ezin utzi aipatu gabe, ez bakarri jalen Patxi Bakaio aipatu dugu, baina, bueno, beste imate
persona gaude, ez? Twitterren demagun eztabaidetan, etzaizu iruditzen askotan eztabaidak ematen nahi diala muturreko batera demagun gramatikaki edo sintaktikoki Maialen Lujanbin bertsoak sanet ikertzeraino. Eta beste gozatzuk ez diala hartzen kontutan, nola ikustezu baita ere resistentziak dian, meta hitz egitea da honi buruz, edo badago zerbait ez tuna kolokatzen, o zerbait edana esaltzen. Bada zerbaiten erakusgarri edo besterik gabe da. Bai, nire ustez, bueno, konkretuki da geze Maialen kartzelako, Irungo kartzelako saioan inguruan, ba, bueno, artikulu polemiko bat atea zen, polemikoa izan ezuna eta lortu duna, eta esatezan, ba, bertxo horiek, betitzaizkiola bate honak iruditu autoriai, eta gaina, ba, inkluso horrek ekarri du debate bat, ia gramatikalki zuzena da, nire gerripe zintzilikako desirari da puzten ustezala, eta, bueno, azteko... Azteko esan, Euskal Filologia ikasitakoa da, orduan, oantxe esplikatu ego dena ondo gano, ja. Esplikazio bat emaliteke hori gramatikala da esateko, edo ez dala esateko, eta ez zait personaki bate importa. Asuntua bat, hortan zentratia debatia bastante signifikatiboa iruditza zaitela, osea, bertxuak onak dian edo ez jakiteko horri heltzia, hori alde batetik, eta hor, lehengo debate horrekin ez, teknikak edo diskursoak irabazi behar du, ba, hortan zentratziak esan nahi du, aber, horrek zilegiztatuko du saio hori edo ez. Hoi alde batetik eta bestetik, aipatzen zena artikulu hortan eta horrek ere eman du Twitterren zer esana, banola gaur egun transgorputzak aipatzea edo suposatzen metonimikoki feminismoan edo zer aipatzea dan txalo erresa eta pixkat diskurso politikoki korrektua eta nola eta pixkat hor ustez daola muina. Ze irakurketa horietiak suposatzen du entzulia oroar, ze badakau iruditeri hori ere, ba, bertxo entzulia zenbatainoan aurrerakoia ezkertiarra eta feminista, antirrazista, eta bueno, pro-aborto eta pro-adopzio, eta dakau gestazio suprogatuakin problema bat, baina bestela danok de akordo gaude. Orduan, hoi asumitzia nire ustez falazia bada eta oso arriskutsua da. Ze gaina, azkeniko laburtetan indan ibilbidea feminismoak indion ekarpena bertxolari feministen bidez. Bertxolaritzai palpablia da eta ikusten da, baina, bueno, esatia entzuliak de base transgorputzen gaia dakala erabat naturalizatuta eta gaine hegemonikoa dela, hoi arriskutsua iritzi zait. Bai, esaten, ez? Agur guztitan, transgorputza gora, bera, ez? Denetzako bai. Mundu referentzialean hortxe dago, ez? Denak zautzote persona transexual bat, bertxolari denek, bertxezala guztik, ez? Bai, hoi esaten joan, artikulu hortan aipatzen zanea, ba, nola leno religioa zen edo gudariak ziana, oen transgorputza edian. Eta hori iritzi zaita aberrazio bat ze. Eta okerna da debatia horri buruz zijoala, ez? Zenbatean jo dan txalo errexan bila jutia zilegi edo ez, zenbatean jo dan australia edo ez. Eta hor zuen debatitzen gizonak, eta esaten unu iso ez. Gizon hauetako zenbatek itzen gozuen transizion doan gorputz batekin. Zenbatean jo transgenero, transexualidade, konzeptuak manejatzitu naturaltasunez eta erreztasunez gure zurito batekin izatitugun elkarrizketetan, zenbaten jo ikutu edo transgorputz bat, zein egin dut txortan, transgorputz batekin, orduan iruditzen zait, hoi hegemonikoa dela edo diskurso hori erreixa dela esatia, bat, peligrosoa. Eta bi, gaina iruditzen zait, dela ez apreziatzetik, adibidez Maialenen bertxo horietan, zenbatean jodon inda ariketa bat, diskurso hori fintasun matematiko bat gara esaten. Et ni naiz emakumea baino gorputz oker batean jaiua edo bueno aizala ba transgenero ez binario gauza asko aizala matizatzen ez gean agaria apreziatzeko igual momentuan edo bueno ba ez dan ezain hegemonikoa bego ez gala kontuatzen eta gaituko nuke gauza bat kartzela izan da dramatismorako dagoen joera hori hartuta modu eraikitzaile positibo baten. Parrandan ezagutu, larrutan, ez? Ba, esan ez dala, zegaizki da maten nahi bizitza, transgorputza. Hori. Bueno, eskerti zut hau, erritzen. Ba, izten juteko, nik ingo izkizutu, gala, galdera tonto egiten dianak bukaera, ez? Lehenengo liburu bat eatzen duen persona, eta aurkezten dian bitartian bigarren anoizko galdetze zaion bezala, galdetu arrezo zuri ere, bueno, txapelketan bide hau indeu, urte bat adia, baina tartean silabak eta datoz. Gogo utzi dugu txapelketa edo formatu hontan bertsoari eusten jarraitzeko,
Naizta, aipatu berreten, ba, agurrean oso argi utzitzen nula zeinekin nahezun egon plazetan, da hori ere puntazo bat izan zara, ez? Baina, bueno, bi gauzak, ez nola ikustezu plazak nola ikustetu gorein, eta txapelketarenak gorputzaldi hona utzi digun, ez? Txapelketanak gorputzaldi hona utzi digu, baina karga bat ere bada, oso baindik digestioa gehatzen da, horre bizipen piloa daude, holtzan, holtzati bera, zure buruakin, nahi balio izan ditena da, toen terapia inguet publikoki, nik etten bat bezala eukieten ere bertxo gintzan edo plazatako jardunean, ba izan itzalgo pixikate nire sensazioa da hiero parringo ye, eta patxi bakailo, hemen dakazun materiala. Baina Marisol efektua bai eukinula baitan, ba hemen dator, neska, iparraldekoa, gaztia, kartela kondo zetorren, eta bueno, ba zentzu hortan eukinun, 16, 17, 18 urtekin ere ustez, ba bonbotxua eman zitzaiten, eta pixka galdu bezala initzan, gero hain dut irakurketa hori, baina bueno, nun jartzen nuen autoestima egua horre zer nahi nuen, zer nekan esateko, plazetan gabiltzen, ez dakik gozun zertan, eta hor Bartzelona junitan, eta gero bueltan kosta intzitzaiten bueltatzia. Eta oain ulertzetzatik kosta zaiten bueltatzia. Hori, txapelketak erakutsi ditez, ba, bertxua, holtzan eotia, eta geroko gestioa ez diala gauza errexak. Baina bai prozesu honetan, ba, Miren Amoriza eta Oian Abartrakin nahitu nahiz entrenatzen, ensaiatzen, batzuk esan gulekin bezala. Eta hor bai ikusitela benetan ere burua lantzen eta ikusten ba, nundik mejoratu dezaketen. Eta kontuatu nahiz blokeo txo bat nekala, ze Bartzelona di bueltan bertxotan inai deu ez deu inai horten bildur bat bezala zion. Eta zan, ez deu nahi mediokriak izan, eta jarduteatik, eta zoze esateko dakaulako inai deu bertxotan. Baina teknikokin ere mugan ezkan, eta bildurre batezian intentua jotziak lantziak benetan, eta ikustiak muga bat ez, hortxe bai. Esatia, eta horrek ba, bildurtsua inkonstienteki. Zoan ikustetena da ez dala okale obalea baizik eta hau oso basiko da, baina entxe kontatu da, ba, pixkanaka mejoratzen jungaitezkela, ba, odela helduleku korrire aurreiteko, eta orduan txapelketa ontatik ikasietena da, ba, bueno, ba, zemateño neten lan du, zemateño ondo lantzeten, ba, ba, eman gula horrek frutua, eta bineet plazatzen erabili. Oan, txapelketaktan jarraitzeko gugua, ba, bai eskapate badan neurrin, eta itzaki badan neurrin, ba, honi jarripen amateko. Baina berez nik, net, bertxetan ondo pasa. Esan, bertu, nik oso gozatzea lortu du pixkat momentu batzutan, ez? Bai. Nik bintzat, kanpotik sentsazioa ez, entzuten, da esan, mira, ontxe, o, ariketantan, o, lukesea, batzutan, ostra, momentu ontan txek, uste, du gozatzen nahi dela. Bai. Hori, bueno, izango da lorra ondina, ez, egual txapelketan lortzia bertxoarik asko zatu dute. Eta ber, gozatzea erizan izan, ez? Bai. Zentzu hortan nik errexonekan egual beste batzu baino, ba, niretzako zalako saio bat, eta aurregua, eta ez nekan nola helburu jakinik, ba, beti nahi dut pasa, baino azkenen beti zan niretzako saio bat. Oso, ondo ite balin bat, igual aurrea, eta gaizki ite balin bat, ba, atzea, baino enekan nola markatutako ibilbidea, eta orduan nik uste errek gehiago permititu itela gozatzia, eta bueno, erozein kasutan, entzule bezala eta bertxozale bezala guk zurekin behar gozatu deula, gaur bai elkarrizketan plazer bat izan da, eta zurekin ba hurrengo astean ikusiko gea. Eskerrik asko. Zuri. Ego, Tiroi hartu nahi zuen. Bai. Asko lupatu behar den, zaten edo. Iritzu zaite. Fly more, motherfuckers.